Horma altuagoak eta segurtasun neurri bereziak izango ditu Arrasateko Aitameni ospitalean martxan jarriko den unitate honek. Gaixotasun mental larria izan eta zigor judizialak bete behar dituzten pertsonentzat izango da. Bi gauzak egon behar dira onera etortzeko bata, osasun mentaleko arazo sanitarioa bat edukitzea eta gero judikatura aldetik juizio bat izan. Orain arte gehienak Fonkalenten Alakanten zegoen zentro batera eraman behar izaten zituzten, baina aurrerantzean bertan jasoko dute laguntza. Unitate hau kasu larrienetarako izango litzateke, gainerako kasuetarako orain arteko baliabideak erabiltzen jarraituko dute. Tratamendua ambulatorioak eta komunitate terapeutikoek orain arte bezala jarraituko dute. Zerbitzu hau osasun sistemak eta sistema judizialak adostu dituzten jokabide batzuen barne dator. Bat egiteko ahalegina egin dugu, alde judizialean edo alde sanitarioan sor daitezkeen dinamikak planteatuz. Hain ahalegin handia egin dugunez, ez dut zalantzarik oso tresna baliotsua izango da. Zerbitzua urtarrilaren amaierarako prest egote aurre ikusi dute. 5 plazarekin hasiko dira, baina behar izan ezkero, etorkizunean gehiago izatea da asmoa.